euskara ikasten duzunean edo berreskuratzen ari zarenean ez da erraxa, ez? Erabilerarako pauso hori ematea. Eta gure helburua da aisialdiakin lotura eginez sortzea olako inguru seguru bat edo, gero lagunduko diena ematera egunerokotasunean pauso hori euskaraz aritzeko. Solas laguna da, ekimen bat, biltzen dituena mintza praktika behar duten pertsonak eta euskara ongi menperatzen dutenak. Ni nahi nuen, euskara gehiago hitz egin, ze ohitura, erdaraz egiteko ohitura neukan. Eta orduan, honek eman dit aukera jende gehiago ezagutzea euskara egiten duena. Talde hori bihurtu da lagunak gara, eta astean behin elkartzen gara, eta gustora egia esan. Talde guztietan bezala perfil diferentik daude, orduan bakotxa bere mailan, mino aitzinera duazi. Eta bai, batzuk hizkuntza maila aldetik, bertze batzuk konfiantza kontuk soltatzen dire, ordu hortan, orduan bai, denak bakotxa bere mailan, mino aitzinera. Aurten, 100 lagun inguru biltzen dire, 19 taldeetan dentara, eta dute asteroko hitzordu bat, ordu batez elkartzen dira aisialdiko edozein ekintzan ingura, izaten alda kafe bat hartzeko, mendira joateko, paseo bat emateko, eta horren aitzakian edo euskara praktikatzen dute, eta horrez gain, badaire olako ekintza osagarri deitzen jugunak, eta ekintza osagarri horietan egiten dira ateraldi desberdinak, adibez gaurko hau bezalakoa, euskara praktikatzeko bertze espazio bat eskaintzeko. Nik animatuko nuke, ni ikusita nola euskara aldetikan gehiago landu dut, errestasun gehiago daukat, euskara egiteko, eta lotxa ere nahiko kendu dut. Arronto ongi pasatzen dugu, ordu bat zaten da, astin ordu bat da, eta solasin, eta hilarran jende interesantiagoten da, beti badire iritzi difentik, eta beti aberasgarria da azkenin bertze ikuspuntu batzuk ikustia, eta... Azken boladan gehiago egiten dut euskeraz. Baina ni ere ausartzen naizelako, sartzen euskeraz.